Esaten dutenez, begiak arimaren ispilu dira, eta norbaitek begietara begiratzen digunean, norgaren ikus dezake. Teknalian aski da begirada bat ikusteko, gure balio guztiak inguratzen gaituen guztiaren parte direla. Begiratzen digunak ikusi egiten du, bezeroaren larruan jartzen garenean erakusten dugun empatia. Bezeroen arazoak gure arazo dira, haien erronkak gure erronka. Buru belarri aritzen gara ahalik eta impactu handien alortzeko. Begiratzen digunak pertsona zintzoak, gardenak eta koherenteak ikusten ditu, elkarlanean urrutira iristeko gai direnak. Barruan zen kanpoko eragileekin, elkarlanean aritzea da problema konplexuei soluzioak bilatzeko tresnarik onena. Ikusten du, alaber, gizartearekin konprometituak gaudela. Gure proiekturik liluragarrienek gizartea beratxago bat sortzen dute, eta gure begietan ikusten da proiektu horiek egiten ditugula hobekien. Eta begiratzen digunak bikaintasun ere ikusten du, zorroztasuna ikusten du, ambizioa ikusten du, egunetik egunera hobetzen joateko gogoa ikusten du. Ikusten du azkenik, berrikuntza gure DNA-an txertatua dugula, beti bilatzen ditugulako gauzak egiteko modu desberdinak eta ausartak. Baliteke begiak arimaren ispilu izatea, baina teknalia osatzen dugun guztiok gure parte diren balioen ispilu gara, eta hori ikusi egiten da.